txalo bero bat eskatu gure dugu, Iñaki Perunen arentzat, herria jasotzea gaiti. Opa, Iñaki! Para el resto del mundo no eres vasco, eres navarro. Horren antzeko periodista izenekoak lehen ere inguratu izan du dira, ez? Eta, bueno, behar bada galdera horiek, orain dela urte batzuk galdetuta, hola gelditzen zen, hola erantzun dut niko ni, baina, bueno, urteetan zehar, ba, hasi errekin da beste batzuk din izateko elkarri zetan, bizpan ikasten duzu, ba, eozen galdera ingo dizutela, eta saiatzen zea alduzun moduan erantzuten, bueno, saiatu naiz, pixkoat ikasten, eta komeni zela hori pixkoat ikastea, eta urrutisa ojotea, ez, hor, mendia mutxurretik aurrera ere badaudela gauza gehiago ikusteko, eta, bueno, horta saiatu naiz, eta momentu horta meintzat, bueno, uste dut, lau minutu terdi hoietan edo, gauza de xente astatzen direla reflexio bat egiteko. Pero si miramos un poquito la historia de este pueblo, los vascos eran navarros. Vascos entendidos como vascohablantes de lenguaje. Aquí ha perdurado ese lenguaje anterior a las invasiones indoeuropeas. ¿Eh? Menuda lección. No, lección, menuda, no. Es que no, me dices. Es verdad, está muy bien, bueno, oye.